ingenio etxean oraindik biltzen zituzten morkotzak, jeisten zituzten gurdian, eta ekuiluan gordatzen zituzten, hilabetetan. Behar zuten joaten ziren ateratzen. Amarekin hitz egin da, berak esaten zidan, garai batean Gaztainondoak mendia zela, futbol zela bezala, dena belarra moztuta, garbi-garbia zegoela dena, orain dena gauza zizbeteta, orain lehenengo joaten ziren etxekoak biltzen zituzten, hemengo Gaztainondoak ziren bakoitza, zuaitza bere etxe bakoitzekoa. Baina etxe batzuek indarra asko zuten etxeek zituzten Gaztainondo gehiago, eta etxe txikiagoek Gaztainondo gutxiago. Baina zituzten plazo bat, irekitzen zena, bakoitzak bere gaztaina biltzen zituen, hori pasatuta joan zitekeen edozein biltzera gaztainak, eta hori pasatuta aberentzako, uzten zituzten gelitzen ziren azkeneko gaztainak biltzen. Bakoitza enkargatzen zen, bere Gaztainonden azpiko belar guztia mozten, dena garbi-garbia uzten, hori bai iritsi zaidala. Gaztainak segurazki gero eta garrantzia gutxiago hartzen joan zen, eta lana zenez, jendeak utzi zituen, Gaztainondoak utzi zituen. Ordan, Gaztainonden tartean hasi ziren sasiak, pagoak batez ere, ateratzen, eta pagoek askoz ere altuagoak egiten direnez, ito dituzte Gaztainondo asko. Hemen jabarren Gaztainondo asko hil dira, pagoek estalita. Eta gero, dago ere esaten da, edo daudepi gaixotasun oso fuerte jozutena bere momentuan, jendeak esaten zuen gaixotasun horiengatik ere ezin zirela aurrera atera Gaztainondoak, eta hori izan zen beste motibotako bat uzteko. Duela 3-4 urte, hasi zen pixkat mugitzen, bai udaletxean eta bai Jabarko kontzejuan Gaztainondoi irtera bat emateko gogoa. Atera ziren, Arakilgo udaletxeak atera zuen liburuxka bat, Gaztainondo barietate, Arakilen zeuden Gaztainondo barietate desberdinekin, eta grina sortu zitzaigun hori berreskuratzeko. Orduan, Jabarko Gaztainondoetan zegoen zonalde bat mendiko egurrerako epaitzak atera zirela duela ezan beste urte, eta horregatik, nola pagoak kendu ziren, Gaztainondoiek ez ziren hil. Eta alde horretatik hasi gara pixkat garbiketak egiten, azkeneko 2 urteetan ere epaitzak bota dira zonalde horretan, orduan bakarrik Gaztainondoak utzi ditugu, eta ari gara pixkat berreskuratzen, beste bizi bat ematen Gaztainondoiei. Hortaz aparte, hori zarrei. Eta hortaz aparte, Gaztainondo berriak landatu nahi dira, horretarako ari gara lekua prestatzen, nahiko lan handia dauka, baina ari gara geldi egiten. Ikusi dena da, Gaztainondo zarrei argia ematearekin bakarrik, nabaritu da kriston berpizkundea izan dutela Gaztainondo horiek. Gaztaina gehiago eman dituzte, eta ikusten zaie indar gehiagorekin bezala.